Ongi etorri Mater Ontzira, ingurumen hezkuntza zentro berritzaile eta aitzindarira. Mater, desegitetik sabotutako azken egurrezko euskal atunontzi handia da. Gure itsasoa ezagutu, maitatu eta babesteko esperientziak bizitzeko ontzi museo ekoaktibon bihurtua. Norabide berri bateruntz nabigatzeko, elkartze eta eraldatze tresna paregabea. Itsasoa bizitzaren sorlekua da. Hari esker, lurra bizigarria da gizadiarentzat. Edateko ura, klima, jaten ditugun elikagai asko eta arnasten dugun oxigenoa itsasoak sortu eta erregulatzen ditu. Zoritxarrez, naturarekin erlazionatzeko moduak ekosistema natural horien suntsipena eragiten du. Materren helburua gure espeziari norabide berri batean bultzatuko duten, bai pertsona eta kolektibo aktiboen masa kritiko bat sortzea da. Beti ere noski, guri bizitza ematen digun hori errespetatuz. Itsasontziak gidatzen itsasgela elkartea dugu. Irabazi asmorik gabeko erakundea da, 20 urte baino gehiagoko esperientzia duena. Errespetua, babesa eta batez ere, itsasoaren gozamena sustatzen dituena. Mater, iraunkortasuna eta konpromisoa da, etikoa, soziala eta ingurumenekoa. Mater ere, kooperazioa eta berrikuntza da, garai berrietara egokitzen diren formula berriak. Pertsonen gaitasunean sinisten dugu, naturarekiko etorkizun jasangarriago bat eraikitzeko. Erronka handi honen aurrean ontzi berean gaudelako, igo ontzira eta egin ekintzara salto.